Inauteriak iritsi dira dagoeneko Nafarroako zenbait herritara. Euskal Herriko inauteri ezagunenetarikoak Zubieta eta Iturenen ospatzen direnak dira. Urtero legez, joareak bizkarrean jantzi eta Iturenera joan ziren astelenean Zubieta eta Urtitz auzoko joaldunak. Goiz hasi zuten eguna Zubietan. Kale jira giroan, herrian, etxez etxe ibili ziren joaldunak janari eske. Ondoren, 11 egin zuten herriko ostatuan. Bitartean Urtitz auzoan joaldunak prestatzen ari ziren, Zubietarrekin batu eta Ituren aldera abiatzeko. Kepa Leitza urtiztarrak inauteriak herrian nola bizitzen dituzten azaldu zigun. Lagun batin hasi gintun, normalin ostegunekin izatu pare bat, eta gero lagun batin hasi gintun, da bain, datorren lagun batak arte berriz. Dugu gaur eta bihar dire fuertia, gero aste azkenin da hemen herriko jendiek eta jala soi antza, eta gero lagun batin egiten da herri guztia. Pare bat erra, eta listo. Eta bukatu dira, igandian gero ordaintzera. Auzokoen bisitaren zain Iturendarrak ere prestatzen ari ziren herriko etxearen sabaian. Janzterakoan elkar laguntzen dute joaldunek, ez baita lan erraza. Felix Iparragirre da laguntzen aritzen denetako bat. Ark egiten ditu gainera, joaldunek danamatzaten txuntxunak. Puntilla dela eta lumak ere igual bi urtetik edo bakarra bat auzitzen baldin bada kanbiatu behar da. Aurten bi emakumek baino ez dute parte hartu joaldun moduan, biek Iturenen. Bueno, eman dugu urteak atera gabe, eta lehen atera ginen, guain dela 25 urte edo. Zito, hain eski badakite da. Baina, bueno, nunbait, holako egunin ez dira ateratzen nire. Zenokun batera, modu ofizialean, ez dakit zergaitik, edo ez dute, iruditzen zaio igual ez dutela iraungo, edo... Zapigorria lepoan eta txuntxuna buruan, gero eta gutxiago falta zen jaiari hasiera emateko. Joaldunen ohitura aspaldiko tradizioa bada ere, bizi-bizirik dago gaur egun ere. Eguraldi traketsa izan zen arren, 100 lagun atera ziren kalera ikuskizunaz gozatzera. Herrian aritu ziren lehendabizi Iturengo joaldunak. Ondoren, Lasaga auzora abiatu eta bertan bildu ziren Zubieta eta Urtizkoekin, denak batera Iturenera bueltatzeko. Hartza, adarjolea eta beste hainbat mozorro izan zituzten lagun joaldunek Iturenerako bidean. Asteartean Iturendarrak izango dira Zubietara joango direnak, eta honen bestez, amaiera emango diete aurtengo inauteriei.